Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 21 da osteguna, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak 87% okupazio izan du landa ostatuetan aste zainduan, estatuko batez bestekoa baina 17% gehiago. Koronavirus kasuen intzidentzia egonkortu eginda maskarak erabiltzeko derrigortasunak kendu aurreko astean. Iruñak lanbide heziketako zentro berri bat izango du industria sarean berrikuntza proiektua bultzatzeko. Ukrainiako larrialdietarako arreta zentroa, gerra garaian laguntza eta erantzunak ematen dituen bulegoa. Doneiakoe bidea egiten ari zen erromes ipar amerikar bat erreskatatu dute asteazken honetan izan dorreko aterpen, horreagatik gertu. Nafarroko Unibertsitate Publikoek 15 titulu propio berri eskainiko ditu 2022-2023 ikasturterako. Sandu Zelaia auzoak bere jatorri eta historia gogoratzen ditu argazki erakusketa baten bidez. 1957 eta 2000 arteko 133 irudirekin. Martikok Talentos Martiko lehiaketaren 3. edizio atera du, lehiaketa gastronomikoa lanean ari diren sukaldari gaztei zuzenduta dago. Nafarroko dantza garaikidea programazioaren barne Jerma dantza ikuskizuna apirilaren 22an Zizur Nagusiko kulturretxean arratsaldeko 8:00. 11.000 lagun baino gehiago izango dira Fito Fitipaldisen kontzertuan larunbat honetan Arenan. Thierry Bizkari abeslari eta musikariak muda proiektu personala taularatuko du igandean Elizondoko Arizkunenea kulturetxeko sabaian. Nafarroak 87% okupazioa izan du landa ostatuetan aste santuan. Estatuko batez bestekoa baino 17% gehiago. Kopuruek 2019koak gainditzen dituzte, izan ere urte horretan ere Nafarroa izan zen nagusi okupazio zerrendan, landa ostatuen 86 beteta egon baitziren. Nafarroko landa turismoak erantzun bikaina izan du 87% okupazioarekin eta foru erkidegoa izan da estatuko zerrendako lehena, batez besteko 70% baino 17% puntu gehiagorekin. Estremadura eta Errioxa atzetik dituela. Bisitarien 52% familian etorri dira, 26,6 bikotekidearekin eta 11,3 lagunekin. Jatorriari dagokionez 64,8 kataluniarrak dira eta ondoren euskaldunak, madrildarrak, valentziarrak, inglesak, errioxarrak, frantzesak eta andaluziarrak daude. Erreserbak bikoiztu egin dira iazko urtearekin alderatuta, aste santuko okupazioen 49% izan baitzen. Ildo horretan, kopuruek pandemia aurreko mailak ere 1% gainditu dituzte 2019koen gainetik. Urte horretan, Nafarroa lehena izan zen baita ere okupazioaren rankinean, landa ostatuak 86 okupatuta izanik. Bertzalden, Nafarroko kanpinen elkartearen arabera, bungaloben okupazio 80% eta 80% artekoa izan da eta lur zatien 70%. Hoteletako okupazioari dagokionean, okupazio 85 ingurukoa izan da Iruñan eta bat Madrildik, Kataluniatik eta Euskaditik etorri dira bisitariak. Iruñako hotelen elkarteak hoteletako okupazioaren inguruan aurreratu duenaren arabera. Aipatzekoa da baita ere, turismoak aurten abian jarritako mendi ibiliak aplikazioak 2017 deskarga izan dituela Android gailuetan, iOS gailuetan 274 aldiz deskargatuta azken hilabetetan, batez ere apirilaren 8, 6 eta 14. COVID-19 kasuen intzidentzia egonkortu eginda maskarak erabiltzeko derrigortasunak kendu aurreko astean. Adinekoen kasuen gorakadak eta ospitaletako okupazioaren hazkundeak pertsona holekin kontu zibiltzera bultzatzen dute. Aurreko astean koronavirus kasuen kopurua egonkor mantendu da. 1908 kasu aurrekoarekin alderatuta, hau da, 100.000 biztanleko 289ko intzidentzia. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren txosten epidemiologikoaren datuen arabera.
tasarik altuena 75 urtetik gorakoen artean dago. Ospitaleratzek gora egin dute aurreko astearen aldean, 26tik 33 eta zainketa intensiboko unitatean ere gora egin dute. Aurreko astean ospitaleratu bat ere ez izatetik azken astean 3 izatera. Hildako pertsonak gutxitu egin dira, pasaden astean 3 pertsona hil ziren eta aurreko astean 5. Gainera, asteko osasun bilakaeraren txostenaren arabera eta ospitaletako koronavirus espazioaren okupazio zifra jasotzen dituena, alten eta bajen balantzea egin ondoren, ospitaleratutako pazienten kopuruak aurreko astean hasitako gorakadari eutsi dio. Astea asteko ospitaleratutakoak 54 pertsonatik apirilaren 17an igandean ospitaleratutako 78 pazientera igaro zen. Zainketa intensiboko unitatean bestalde astelehenean 4 paziente hartzetik igandean 5 izatera pasatu zen. Osasun bilakaerari buruzko txostena epidemiologikoarekin eta udal eraginari buruzkoarekin batera konsulta daiteke gobernu irekiaren atarian. Iruñeak LH-ko zentro berri bati izango du industria sarean berrikuntza proiektuak bultzatzeko. Txibite lehendakariak gaur goizean amaitu ditu Nafarroako jauregian toki entitateekiko elkarrizketa hitzaldiak eta 160 udal ordezkarirekin baino gehiagorekin bildu da. Nafarroko gobernuko lehendakariak Iruña herriko toki entitateekin egindako bileran iragarri duenez hiriburuak lanbide heziketako zentro berri bat izango du. Nafarroko industriari erantzuna emango diona, eraldaketa digitala erraisteko eta ekoizpen sektorekin lankidetzan berrikuntza proiektuak garatzeko. Hezkuntza azpiegitura berri hori industria arloko berrikuntza, digitalizazio eta prestakuntzarako zentro izango da eta 2025-2026 ikasturterako martxan egongo da. Lanbide arlo hauetako heziketa zikloak hartuko ditu. Informatika eta komunikazioak, elektrizitatea, instalazio eta mantentze lanak eta fabrikazio mekanikoak. Hoiek guztiek lotura handia izango dute 4.0 industriaren sektoretan Nafarroko ekonomiaren eragile nagusietako bat baitira. Halaber, lehendakariak iragarri du laster medikuntza eta pediatriako 40 profesional finko sartuko direla Iruñerriko osasun zentroetan, baina eta psikologiako 40 profesional ere Ansoaingo, Arrotxapeko eta Txantreako osasun zentroetan. Gainera eremu geografiko hortako beste jarduketa batzuk ere gogorazi ditu hala nola, 21,6 milioi inbertitzea industrialdetan eta 17 milioi errepidetan. 418 etxe bizitza babestu eraikitzea eta ja 5 milioi euro gehitzea toki erakundeen finantzaketan, haien funtzionamendua eta herritarrei ematen dizkieten zerbitzuak ordaintzeko. Gogoratu behar da urten 152 milioi euro izango dituztela. Jose Maria Ayerdi bigarren lehendakari ordea eta lurralde antolamendu etxe bizitza kontseilariak ere parte hartu du bilera horretan eta presidenteak amaiera eman dio toki entitatekin egindako elkarrizketa konferentziaren 3. edizioari. Konferentzia horretan 168 udal ordezkarirekin bildu da Zangozan martxoaren 4an, Lizarran martxoaren 8an eta Irurtzunren martxoaren 22an. Ukrainako larrialdietarako arreta zentroa gerra garaian laguntza eta erantzunak ematen dituen bulegoa Nafarroako gobernuak sortu du. 1.300 pertsona baino gehiagorentzako erreferentzia puntu bihurtu da eta 2.700 zalantza baino gehiago argitu ditu. Ukrainieraz, gaztelaniaz eta euskaraz idatzitako karteltxo diskretu batek Iruñako entzierroaren monumentoren aurrean ongi etorria ematen die Nafarroan Ukrainiako larrialdietarako arreta zentroaren bila iristen diren emakumei. Barruan, Nafarroko gobernuko migrazio politiketako zuzendaritza nagusiak Iruñako Orreaga etorbidean dituen bulegoak soinu, ahots, negar, barre, oihu eta telefono txirrinen amalgama bihurtu dira. Departamentuko funtzionarioen lan espazioa pixka bat lekuz aldatu da, itxaron gela bat jartzeko, non agertzen dira koloretako pinturak, ipuinak eta jostailuak. Errusia Ukraina bombardatzen hasi eta egun batzutara, 2022ko martxoaren 7an, Nafarroko gobernuko teknikariek han bertan konektatu eta 844-421 977 telefonora alta eman zioten migrazio politiken zuzendaritza nagusiaren bulegoetako mahaitxo batean. Orduan keinu txiki horrek gerago izango zuen garrantziaz pentsatu gabe. Horixe izan zen gaur 45 egun geroago Ukrainiako larrialdiei aurre egiteko zentroa denaren lehen urratsa.
Lehen egunetik telefonok ez dio segundu bakar bat ere jo gabe utzi. Ukrainiako larrialdiei aurre egiteko zentroa larrialdiko baliabide gisa pentsatu zen hasiera batean, Patricia Ruiz de Irizar, Nafarroko Gobernuko migrazio politiken zuzendari nagusiak adierazi bezala. Hasierako asmoa zen modu erraxan antolatzea jasotzen hasi ginen informazio eskaera ugariak, bai ukrainiar jatorriko nafarrar herritarrenak, bai herrialdearekin lotura duten edo laguntza eskaini nahi zuten pertsonak. Ruiz de Irizarrek azaldu du lehen egun hauetan bulegoa erreferentzi puntu bihurtu dela Ukrainiako gatazkatik ihesi Nafarroara datozen pertsona guztientzat. Hala, 1300 pertsona inguru jarri dira harremanetan Ukrainiako larrialdi aurre egiteko zentroarekin. Hoietatik 500 aurrez aurre deitu dituzte eta beste hainbeste beren herrietan edo telefonoz hartatu dituzte. Doneiako bidea egiten ari zen erromes ipar-amerikar bat erreskatatu dute asteazken honetan Izandorreko aterpean Orreagatik gertu. Doneiako bidea egiten ari zen erromes ipar-amerikar bat erreskatatu dute asteazken honetan Izandorreko aterpean Orreagatik gertu hipotermia sintomekin. Nafarroko suhiltzaileek Twitterren adierazi dutenez, Auritzeko parkeko agentek esku hartu dute erreskatean. Nupek 15 titulu propio berri eskainiko ditu 2022-2023 ikasturterako, interesdunek maiatzaren 17 baino lehen eman dezakete izena. Nafarroko Unibertsitate Publikoak 65 titulu propio eskainiko ditu 2022-2023 ikasturterako bere jakintza arlo guztietan, eta hoietatik 15 berriak dira. Izen emateko lehen epea maiatzaren 17 arte dago zabalik eta interesatutenek informazio guztia aurki dezakete Nafarroko Unibertsitate Publiko Fundazioaren prestakuntzari buruzko webgunean. Unibertsitateak prentsa ohar batean jakinarazi duenez, hauek dira ezarpen berriko tituluetako batzuk: Produktuaren diseinuko unibertsitate aditua, Urpeko hidroterapiako unibertsitate aditua, Espainiarazko kulturako eta negoziotako espezializazioko diploma, komunikazioa aurreratuko eta ikuspen artifizialeko espezializazioko diploma, zuzenbide digitaleko unibertsitate aditua eta komunitate garapenerako eta partaidezako unibertsitate aditua. Titulu propioak inguruneko egungo prestakuntza beharrei erantzuteko sortu ziren eta hoietako gehienak gizarte osorako irekian eskaintzen dira. Helburua ezagutzaren bidez pertsonen enplegagarritasuna sustatzea da. Sanduzelai auzoak bere jatorria eta historia gogoratzen ditu argazki erakusketa baten bidez, 1957 eta 2000 arteko 133 irudirekin. Civibox Sanduzelaiek erakusketa hau hartuko du maiatzaren 8 arte auzoko bizilagunen lankidetzaren emaitza gisa. Oroitzapenak Sanduzelaiko kaleak eta jendea da Iruñako auzo horretako historia eta bilakaerari buruzko argazki erakusketaren izenburua. Sanduzelaiko Civiboxeko lehen eta bigarren solairuetan auzoko hainbat bizilagunen ekimenez sortutako erakusketa bat egonen da ikusgai. Erakusketak 133 argazki biltzen ditu eta maiatzaren 8 bitarte bisitatzen ahalko da. Jaien aurreko astearekin eta auzoko festen asteburuarekin batera. Ikusgai egonen diren argazkiak 1957-tik 2000 bitartekoak dira. Eta ardaz dute urtetan zehar bizi-bizirik dagoen auzoaren bilakaera erakustea. Zenbait landa eta hiri paisaiez gain argazkien protagonistak funtsean Sanduzelaiko bizilagunak dira. Arga ibaiak, trenbideak eta Cuatro Vientos eta Miluzeko zubiek mugatzen duten Iruñeko auzo historiko horren historiaren hainbat unetan kameraren aurrean paratu edo erakusten direnak. Argazkiek auzoaren eta bizilagunen bizitzaren hainbat une erakusten dituzte, jolasak eta jaiak, askotariko lanbideak eta ospakizunak. Aldarrikapen ekitaldiak, kirol jarduerak eta pertsonai esanguratsu eta ospetsuak, berte. Guztietan auzoko bizilagunen bizitza igaro eta garatzen den landa, industria eta hiri paisai ikus daiteke. Argazkiak hautatzeko aintzat hartu dira denbora, bizipenak eta auzoan eraiki eta partekatu zuten pertsona ugari. Ekimena Sanduzelaiko Civiboxean ikusgai egotziaz gain hautatutako argazkiak errebelatu ditu zentroak eta erakusketaren ekoizpenean eta muntaketan ere lagundu du. Martikok Talentos Martiko lehiaketaren 3. edizioa atera du.
Lehiaketa gastronomikoan lanen ari diren sukaldari gaztei zuzenduta dago eta 2022ko ekainaren 6 arte aurkeztu beharko dute beren hautagaitza. Martiko elikadura enpresa nafarrak 20 eta 30 urte bitarteko profesionalei zuzendutako Talentos Martiko lehiaketaren 3. edizioa aurkeztu du. Talentos Martikoren helburua panorama gastronomiko nazionalean nabarmentzen diren sukaldari gazteak identifikatzea eta etorkizuneko liderrak aurkitzea da. Martikotik sukaldaritzako profesional gazten talentua, pasioa eta sormena aitortu eta saritu nahi dituzte, ikusgarritasun emanez eta beren karrera indartuz. Lehiaketako sariak 6.000 eurokoak dira, eskudirutan Basque Culinary Centerreko prestakuntza ikastaroez gain, izen emateak eta lehiaketaren faseak parte hartzaileek 2 sukaldaritza proposamen aurkeztu behar dituzte ekainaren 6 baino lehen. Lehenbizikoa Martiko arrainketuarekin egindako aperitiboa, izokina, atuna, bakailoa edo amurrainarekin, eta bigarrena foie freskoa edo Martiko aten magreto osagai protagonista duen plater nagusia. Parte hartzaile bakoitzak lehiaketan aurkeztuko dituen proposamenak egiteko behar diren osagaiak adierazi beharko ditu izen emateko imprimakian, baita errezeten garapena ere eta 2 plateren argazkia erantzi beharko du. Izen emateko epea amaitutakoan lehiaketako epaimahaiak 3 aste emango ditu parte hartzaile guztien artean 5 proposamen onenak eztabaidatu eta aukeratzen, eta horiek lehiaketaren azken fasera igaroko dira. Finalisten izenak 2022ko ekainaren 27an jakinaraziko dira. Finala 2022ko irailaren 8an izango da, Donostiako Basque Culinary Centerren egoitzan. Bertan, lehiaketako finalistek sukaldaritza proposamenak egin beharko dituzte herrialdeko gastronomiaren munduan erreferente diren profesionalek osatutako epaimaileko 6 kidentzat. Nafarroako dantza garaikidea programazioaren barne Jerma dantza ikuskizuna apirilaren 22an Zizur Nagusiko Kulturretxean arratsaldeko 8:00. Kulturretxean erakusketa osagarri bat egonen da ikusgai apirilaren 7tik 28 ohiko ordutegian lanaren sormen prozesuan jorratutako elementuak erakusteko. Apirilaren 22an arratsaldeko 8:00 Zizur Nagusiko Kulturretxean Nafarroko dantza garaikidearen hitzordua. Oraingo honetan Nafarroko Zuk Dance konpainiak istorioa kontatzen dituen dantzaren aldeko apustua indartu du muntai batekin. Dramaturgiaz baliatzen dira pertsonaien emozioak lantzeko eta emaitza antzerkiaren, dantzaren eta zinemaren arteko ikuskizuna da. Kasu honetan Lorcaren tragedia bat aukeratu dute, Jerma. Amatasunen zen handiko emakumea, ama izateko ezintasunaren aurrean bere senarra hiltzen duena amatasunaren gizarte mandatutik libratzeko. Proposamenak koreografia ikusentzunezko sorkuntza eta gorputz mugimendua eta eszenaratze zinematografikoa uztartzen ditu. Historioaren giroetan murgildutako esperientzia horrek protagonistaren sensazio berberak bizi-bizi sentitzera eramango du publikoa. Kulturretxeko erakusketa aretoan erakusketa osagarri bat egongo da apirilaren 7tik 28 ohiko ordutegian eta bertan obra sortzeko prozesuaren hainbat elementu aurkeztuko dira. Thierry Bizkari abeslari eta musikariak muda proiektu pertsonala taularatuko du igandean Elizondoko Arizkunenea Kulturretxeko sabaian. Emanaldia arratsaldeko 7 hasiko da. Lorea gorputzan tatuatu nahi ditut petalak bularran. Thierry Bizkari bere bigarren lana muda taularatuko du igande honetan Elizondoko Arizkunenea Kulturretxeko sabaian. Emanaldia arratsaldeko 7 hasiko da eta sarrera librea da. Diskoaren izenburuak adierazten duen bezala, albumak mutuaz diardu zentzu zabalean, eboluzio eta iraultza personalez, jasandako eta erabakitako aldaketez. Bere lehen lanean, manez eta kobreak izenekoan, bere sustraiei omenaldi egin zien. Mudan, Thierry Bizkarik bere bizitza azaltzen du, bere buruaz lan egiten ematen dituen urteak, bere garapen personala, bere larru zaharretatik, pixkanaka libratuz joan dena. Armadura on bat eraiki behar baitut
loreak larruan, ederra sentitzeko, gorputzan ere ganatzeko, azken batean, nortasun berri bat, lortzeko beharra daukat. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Loreak gorputzan, tatuatu nahi ditut, petalak bularran, ostoak sabelan. Bortxatu ninduen, izana galarazi, 6 urte nintuen, bizi nahi dut bizi. Bortxatu ninduen, duintasuna galarazi, 6 urte nintuen, bizi nahi dut bizi. Bizi nahi dut bizi, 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 bizi nahi dut bizi. Bizi nahi dut bizi, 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 bizi nahi dut bizi.